buzoiarena egia erran, ez duten tenditu haunitz, pixkat motza naiz, eta zuk sats, esplikatu zazu berriz. Gaurkoan hemen poeten gisa, hitz joko hoiekin zabiltz, amodio kartazuk noiz idatzi, zendun azkeneko aldiz. ¿Qué tienes? Aspaldi datzi nuen ta oraindik daukat etxean gordeta, ta parrandetan horri biltzen naiz, ezkutaketan gordeka. Baina hitzak maiz joaten dira, izaten dira erreka, eta oraindik ez naiz ausartzen daukat tatxoiez beteta. Ta egingo aldugu saio bat puntuka, Mikrofonora hurbildu suabe oihuka, ume txikia dago pixkat aspertuta, amarekin izan du Kristoren burruka. Eta uste dut aurrak gaur galdu duela, aurrak galtzen du hemen ia beti bezala. Etxera doa Kriston kasketa itzela, Uste dut bertso gehiago gaur nahi zituela, ta amak zergatikan ez dio ba utzi. gure sehaska kantak ez ditu ikusi. Ez dut erran nahi hori izan da itxusi, baina ama izaten da aurraren nagusi. Aurra nagusia den orduraino behintzat, nere etxean ala lehen izan zen behintzat. zuk zure aurrak hartzen aldituzu aintzat. Nik bronkarikan ez dut nere aurrarentzat, dena da hitz goxota, dena da musua. Horrela erraza da galtzea pultsua, Horrelako aita bat ez alda luxua. orduan umeekin zara amultsua.